Urtero, 130.000 animali baino gehiago abandonatuak dira Espainian. Zifra horrek Europa mailan lehenengo postuan jartzen du gure herrialdea. Txakurretakatuen gehiegizko poblazioa dago kaleetan, bereziki 2 arrazoien ondorioz. Lehenengoa, animalien edukitze arduragabea. Faktore asko hartu behar dira kontuan animali bat izaterako orduan, izan ere, hauek familiako beste kide bat bezalakoak dira, eta atentzioa eta berariekiko konpromezua behar dute. Bigarrena, aurre iritzi sozialak. Pertsona ugarik uste dute erositako animali bat kaletik adoptatutako bat baino hobeagoa dela, baina pertsonak bezala ezin ditugu animaliak haien itxura edo jatorriarengatik epaitu behar. Gizarte moduan, ulertu beharra daukagu animaliak ez direla jostailoak, gure lagunak baizik. Beraz, esan bai animalien adopzioari. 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 Bai animaliaren adopzioari.